Orain bai. Orain bai. Gelditu behar duen eta berriz hasi transmisioa. Orduan, zuzenean gaude. A ber. Orain dik ezit entzuten, bueno. Kaixo lagunok, venga de vueltan, zuzenean, Hearts of Iron jokoarekin nire Alemaniaren imperia erakusteko. Ea den ondo etxuten den, bitartean tweet bat gehiago botako dut. Compartir en Pinterest, hostia, ya sare sozialetan ja kalzutan nago, osea, Facebook, Twitter, Google, Blogger, bai, Tumblr, Reddit, bai, 20, horrendik erabiltzen dute 20 norbait. Soziales rusiarrez, eta gero Pinterest, ez dute ezagutzen Pinterest, tia. Hostia, bai entzuten zaidala eta ondo gainera. Zuk ez duzu igual mikroa fuertegi badago, esan, jetxiko dudala bizkatxoat, bale? Botako dugu tuita. Botako dugu tuita. Eta WhatsApp, orduan. Joango gara, jugar en solitario, continuar. Horain momentu batetan geratuko zari hor sortos. Du bezala. Kargako itadua. Cargando gráficos. Kargatzen dabil. Venga. Orduan. 5 de diciembre de 1944, ¿vale? Nola dago egoera? Bueno. Holan dago egoera. Europa nirea da. Turkia, Grecia, eta, ikusten duzunez, munduaren atal oso potente bat daukat, ¿vale? Lehenik eta behin Suedia konkistatu nun, marginun Suediatik, Suitzatik, ¿vale? Suitzatik flankeatzeko, historikoki Belgikatik Ardenesetatik egin zen, ¿vale? Kriston Ardenesetako buku da oso potente izan zen, ¿vale? Baina nik hemendik egin dut. Hemendik frogatu dut behin baino gehiagotan eta ez dut lortu, ¿vale? Orduan hemendik egin nuen, eta bizkantaka margino flankatzen joan nintzen, eta azkenean margino jauzi egin zen. Eta jauzi zenean, Frantzia harinarin berreganatu genuen. Gero azten nintzen Dinamarka, Belgika eta Holandarekin, eta horrekin egoela aliatuen talde hori sortu egin zen, eta Garra Mundiala ez izan, bale? Eta, Dinamarka, Holanda eta Belgikatik nengoelareik Portugal, Polonia sartu zen aliatuekin, eta beraz beste armada bota behar izan nun Polonia bere ganatzeko. Behin Polonia, Dinamarka, Holanda eta Belgika bere ganatuta, bale? Austria anexionatu nun, bale, hori badek ezo, Txekosloviak konkistatu nun azkenean. Teorian Hitlerrek Sudeteak anexionatu zuten, baina, nire kasuan ez zuten izan nahi eta bere ganatu nun. Beraz, behin Peter Sudeteak eta bar konkistatuta, bota nintzen Rumaniara, Jugoslavia lehendik eta behin, eta gero Rumania, Bulgaria, Hungria, eta bar, bale? Orduan hemen daukala armada, esan dugun, Turkia. Holan Erduzian kontra iterakoan, beste atetxo bateko gu hemen. Turkia bere ganatuta, hemengo Frantziaren koloniak hasi nintzen konkistatzen, eta Italiari laguntzen Afrikan, bale? Eta bizkanak ez da hemendik sartu, bera, eta azkenean, horrein ikusten duzuenez, Afrika gehiena, gurea da. Osea, pasada hutsa. Eta bidean nengoelarik, Grezia ikusten nuen hor, gora, bera, ez genuko gila oso ondo zelartatuko zen Greziarekin, eta beraz azkenean konkistatu nuen baita ere. Eta gero, Gibraltarren desembarko bat egin nun, bere ganatzeko Gibraltar, zeren eta hau geneukanez, Mediterraneoko beste sarrera baita ere bere ganatzea interesantea esan. Zergatik?
zergatik, bueno, Mediterraneoa gure kontrolpean izateko, bale? Horrek esan nahi du, kontinentetik eta Afrikaren arteko komunikazio guztia segurua dala, bale? Ez dagoela inorako etxaien flotarik, eta beraz, segurua dala hortik navegatzea eta errekutsuak pasatzea. Eta ematen nuen baina garrantzitsuagoa da, zeren eta orain ezin dira, hemen geratzen diren Amerikarren, inglesen eta bar flota ezin dira atera, nahiko matxakatuta daude, ez dekoten nun sartu, ze portutan sartu, orduan ba, dirudiero ez, nahiko ondo datorkigu hori. Eta, Malta bere beganatu behar du, holan ja, behin Malta baita ere bere ganatuta, ez dire agaratzen irlak Mediterraneoan. Eta horrekin ja, aliatu guztiak Mediterraneotik kanporatuak daude. Aldeak sinatu zuten, baina bueno, nire kasuan ez zuten izan nahi, eta bera hortik navegatzea, vale. Orduan, orain zertan nago, Irak konkistatu nun, eta orain Iran berganatzen nago, bale, Lag Britanikoaren kontra egiteko. Holan, Japoniari pizkat laguntzeko, nahiko ondo, nahiz eta hau Errusiaren kontra galdu duen, egia esan da nahiko ondo aguantatzen dabil, baina Japonia kriston flota potentea dauka, nahi badau, beraz Errusia desembarkoak egiteko eta bat nahiko komplikatuta izango du, eta nire daia da Iran bere ganatzea Lag Britanikoa konkistatzen hasteko, eta ere horretara Japoniari pizka bat laguntzeko. Bestalde batetik, Sobieta Batasunaren kontra, Japonia ze aparte, nire Italia, hau izan zen Britania nire konkistatu genuen matxe baten trukez, haiek be sartu dira Errusiaren kontra, eta en fin, nahiko komplikatuta dekote, porque Errusia beti danik nahiko brutoak izan dira esan dezakagu nola baitean, bale? Baina, bueno, ondo eginda lortu dezakete. Orduan, bueno, Franco hemen dago, bere gauzetan, bakarriko, lasai, Portugal behortik dabil, bere kontutara, eta ja gutxi falta zeigu Afrika ja bereganatzeko. Hau behin konkistatuta, eta ona sentatu alizata tropak, ja, Sudafrika be konkistatu dezakegu eta aliatuen beste aliatu bat, pikutara bidaltzea. Eta ja hemen Sudamerikan, Ego Amerikan, bale, gauzak hasi dira pixka bat, ja, berotzen. Aliatuak, ez aliatuak, gure alde, gure kontra. Gauza da, ea lortzen dugun pixka bat. Aliatu batzuk hemen eta gauzak hobetu guretzako. Bolivia no alineado. Vamos a mejorar relaciones. Argentina no alineado, mejorar relaciones. Chile, déjame hacer nada. Uruguay, Democrático A, Paraguay, de una facción. Rafael Franco, comunista. Bueno, te voy a ir a Guayana francesa eta guzti hori. Mejorar relaciones. Orduan ditugu bat, bi, hiru. Bueno, ya Latinoamerica ardia, ez dago txarto, porque ja Latinoamerikan lotzen bat dugu basetxo bat egite eta mendik igotzea, Mexiko bereganatu eta Mexikotik estatu batuetara jo, ja, da hostia, ja hori da Victoria Suprema, guretzako. Vale, ikusten duzuenez, nago erabiltzen ja apurando los mano de obra, nago egiten ja hau, todos los adultos, 8 milioi eta piko eman didate, ez dago batere txarto, emango dit denborarako. Ez dago batere txarto. Flota potente bat daukat, momentu zonekin soberan, esan da hortik ja dago beste daka, itxasuntziak bereganatzen. Eraikitzen, hemen ja askoz duela merezi. Eta hori, demora pizkate suabe daukat, ondo kontrolatzeko egoera guztia. Eta ja lortzen dugun Teheranera heltzera, nahiko
bideona daramagula Teheranera heltzeko. Ihre Befehle. Bereit zum Ausrücken. Sukor garatu, porque nik esaten dudalako. Eta Arabia Saudi ez dakit bereganatu edo ez, ikusiko dugu, ia Iran eta Atlak Britanikoa lortzen dugun, eta gero, Errusia hasi da baita ere Afganistan bereganatzen orduan hemen baita ere arma pizkat potente bat beharko dugu. Pizka bat, gauza pizka bat tentso dabiltzat Errusiaren kontra, Errusiak itxi da, jabe de komertzio etxi du eta hasi da, zera, nola da, bere komunismo horretan, ja ondo sartuta, orain arte izan du pizkat komertzioa zabalik, orain ja ez. Orain ja da guztia guretzako eta listo. Bereit zum Ausrücken. Hau sartu dute berria, kolorena, aldatu daiteke eta super ondo da, aldatu daiteke baita ere simboloa. Eta dana oso polita dago. Bueno, ikusten duzen ez baita ere, mod bat daukat sartuta, dela Gürsun Panzerreko pertsonaiak. Bale, eta, hau da, oza, Erwin da, bale, waifua da, dagoen generarik txetoena, tio, oza, hau da, oza, Erwin dago txetatuta ez, urrengokoa, bale? Seria ikusi bat oso Erwinek erabiltzen du estu jirua, bale? Eta dago txetatuta ez bestea, tio. Pasatu egin dira Erwin txetatzen. Vale, nahiko ondo doa, Iran ez dauka da lurralde nahiko zabala eta ez dauka ia soldadurik defendatzeko hain zabala. Eta nik ere dagoen erabiltzen mausak eta King of Tigerrak eta azkenean hori be nabaritu egiten da. Nahi ala ez, jode, behitu, dauzkat. King of Tiger bat dagoela opetuta, pero vamos, dauka blindajea ondo etuta, eta kainoia be de madre. Eta gero daukat mausa. Osea, mausa da be, maus baten kontra, osea, maus bat aukitzen bat zenuen zure aurpegian, osea, alde egin alzenuen, baina ondo, osea, mausa oso tanke geldoa zan. Petrolioa behar dugu. Eten hartu diogu hemen. Argentinari adibidez. Mausa zan tanke geldoa, baina baten zentunen pepinazo batzuk. Osea, zan nolabaitean Errusiar KV-a bezala, bere? Errusiar KV-a zen KV-bia, zaukana dorre altua eta autopropulsaltua, bale? KV-bia zen tanke bat, Gilson Panzerren gaina ikusten da, nun torreta gehiagi jirau egiten bazuen, bale? Bertan alde batera jausten egiten zena, bale? Ba, mausa esen dotlareko antxekoa, baina ematen zituen pepinazoak zen KV-a bezala. Osa, benetan, benetan. Maus bat topatzea zen alde egitea, pero a lo bestia, osea, zen en plan de, hostias, ja Tiger bat zen gauzak pizkat pentsatzeko, Tiger bat topatzen bat zenuen. No de tropa Belgikarra Maltan, bueno. Ekin jaia denak entzen dugun, eta azken aldi honetan Amerikarrak hor daude lasai ezer egin gabe. Ez dakit. Ez dakit zer gertatzen zaien. Gasek edan okona. Zunez ja Afrika iaia jause egin da. Osea, geratzen dira bi txorrada berean atzeataz. Ze politak diten. Gainera soinu polita egiten dute. Oh, tank autopropulsatu horiek, oh tio. Ihre Befehle? Bereit zum Ausrücken. Zuhören! Befehle? Ausrücken! Casablanca. Casabianca.
Mauritanian dekote, Befehle! bueno, idean daude, segi ondo. Itzazoan gara... Achtung! Vale, zueko na, Ausrücken! zueko zaudete, guda, vale, zueko na Ausrücken! etorri adibidez. Eta hoi aia beren atuta dago, osea, ez aia geratzen. Eta Portugalen kontra nosbaiten sartzen gara, flipago ingo du, baina ondo, Jo, eske Afrika ikusten dudan aldi bakoitzan flipago egiten dut lotu dudan imperioagaz. Lortzen dugun pizka bat daukator jarrita dena errekuperatzeko, bale? Superaren, bale? Honekin. Claro. Bai, Europan zer gutxi gora gara, bai daudela ja konpondutak eta bat. Geratzen dira hor frenteetako gunetxo hoiek. Duguna da, hauek aprobetxatu eta lagun desatela hemendik. Holan ja, hau kentzen dugu erditik, baita ere. Ihre Befehle! Zuek biokona, Bereit zum zuek Ausrücken! hemen lagundu, Befehle! zuena betorri. Bereit zum Ausrücken! Gozalda heldu behar garera Teheranera. Zuhören! Alik eta lehen. Alik eta lehen, hemendik nahiko ondo goaz, hemendik betik. Eta hemen be hauek tankeekin, eta hauek tanketxo hauek dira... Ez dira oso potenteak tanketxo hauek, Venga, hor, primeran. Ba, zuek Angetreten! ona eta zuek ona. Ausrücken! Bueno, hemen laguntza pizkat ez da txarto, Dago hor tanken asketa bat. Exilioan. Ba, jode, eske mendik daude errusiarrak jota fuego. Bereit zum Ausrücken! Eta nik ez dakit nola egin daitekeen tropak itxultzeko. Gustatuko litzaidake tropak itxultzea Errusiaren kontraieko beto egiteko, baina ez dakit nola demontre egiten den. ¿Sabes? Osea, ez dakite azaltzen nahi zen. Juntar y desplegar. No, es que mendik ez dago opzio bat bera bez, producción, nada. Comercio cero. Beitu, comercio en movida, nik esaten dudana, mendik ja dena neko seguruan dago. Naiz eta hortik dagoen sartutara, tonat. Hemendik sartzen den guztia edo atartzen den guztia ja nolaitean segura dago. Diplomazia. Ez que ez dakit nola demonte egin dezakedan nire tropak haiei itxultzeko. Pedir kontrol de estados, hori egin daiteke eta... Ba, tio. Osa, ez que da beste idei bat izan daiteke. Bueno, Gibraltar, bai. Águila eta Lownshire. Ja, Cornualles be bide batetik. Podemos apoyar a otros países en guerra enviándoles equipamiento. Sí. Ez daukat, osea, nire arazo propioak dauzkat. Vale, onartu dute orain, hau eman didate, hauek hemen zabalatu aldira, eta nik hemen lordetxo batzuk eman dizkidat. Ona, Gibraltar baita ere ja nire euneko unean kontrolatuta daukat. Eta Britainia Handiaren ataltxo bat. Holan nolaiteko muro bat egiten dugu. Bereit zum Ausrücken! Teorian, hemen dago general bat, Ihre Befehle! zarera zeu, nezakeguna hau. Eta, aske geratzen direnak, hortik jarri. Ausrücken! Ez dakit nola egin dezakedan itxultzeko tropak. Gustatu litzaidakelako itzultzea, Angetreten! baina ez dakit nola.
Opzio hau da disultzeko. Vale, zoro bat infinitori buruz hitz egiten. Oso ondo. We love you, my friend. Claro, orain hartu ditugu hemen gozatxo gehiago. Eta... Tanketan erabili cazacarros medio. Tanke pesa, cazacar, hau erabiltzen du, estu giroa, baina estu giroa dekogu, ez nuen hau aldatu, por otro cazacar, ez nukan, estu 3 cazacarros medio, baina ez nukan, el Jagged Tiger, hau jarriko dugu. Estu giroa ondo zirgo gintu, baina Jagged Tigerra non zauzonen topatu behar dute, berriz ere. Jagged Tigerra hau daje armamento anticarro, fiabilidad, motor. Tiger A. Eta... Kala, toren ere aldatu behar dut, mierda, egia da. Divisio hauetan, orain arte izan dut, cazacarlos medio, me aldatu behar dut, cazacarlos pesado. Katxiz la porreta. Bueno, bitartean, horrek beste gozo on bat dakart. Bitartean, igual King of Tigerrak jarriko dute eragiten. King Tiger C, bai, behar ditugulako. King Tiger pesado C. Beraino. Ez da prioritatea, baina, bueno. Fabrikak hor konpondu behar ditut erabiliala izateko, baina, bueno. Momentu zor. Eta horrein, errekuperatu behar ditugu plantillen pizkatxo bat, aldatu alizateko. La caída de Gibraltar. Me parece muy bien. Caída de Londres. Ea lortzen dugun hori, 150 egiteko bake tratu bat. Bereit! Bizkat itxaron beharko dugu berriz ere. Eta hasta el 16. Vale, holan pizkandak ematen dizkigun batzuk. Eta hor, eske lan guri ematen dizkigu batzuk, Ruselak bizkat talde gutxiko dute Britania hundia. Eta hori interesatzen. Eta hemen daude adibidez eskusten askatzen. Osea, Rusia ez dakit noren kontra dago. Epa, ez latu naiz. ¿Tienen acceso militar con la Unión Soviética? ¿Qué me estás contando? Bueno, a ver, historikoki bai lagundu zirela bizkatxo bat, baina... Epa, hau ez neukan hasita. Nací en el Mediterráneo. Ihre Befehle? Suekona. Unter Beschuss! Deskantzatu behar duzu, ezta? Bai, bizkatxo bat, bai. Ausrücken! Eta baina badaukate ia. Vale. Tarara, tu. Befehle? Angetreten! Vale. Suekona laguntzera. Gero,
Eldi horretaz, pixkat eldi lantzitxoa dena, gatzen zaie ira hau. Eta hau. Vale. Luzat akordo de Afganistanekin, pixka bat. Jo, eske dituzte gutxienez eunda berreun soldadu hemen, mugan, nirekin mugan, tio, osea. Errusiatle daukatena da, soramen bat, soldadu soramen bat. Osea, eske absurdoa dana. Amaetan absurdoa dana. Soldadu kantitate bat benetan absurdoa dana. A ber, horregatik, bigarren mundu gurtlan baita ere sovietarrak inbera zuten gauza bakarra da etzen soldadua bota, eta desgastera jolastu. Errusia inandia da, nun, daukan poblazioa absurdoki handia da, bale? Guk ikusi dezakegu hemen, nik oraintxe bertan, edo hemen, ez dakit non den, bale, nik oraintxe bertan, daukadan guztiarekin, non jartzen dit poblazioa? Mano de obra, ejército, aire, armada, mano de obra total, 16 millones, o sea, amasei milioi. ¿Vale? O sea, totalan amasei milioi sortzireun mila. Ba, Sovietar batasuna esan dezake pacto de no agresión. Sovietar batasuna esan dezake bikoitza edo hirukoitza katiusa, por cierto, o sea, super... Polita. Vale, aceptado el pacto de no agresión. Ondo. Oye, ondo datorkigu. Necesario 12 de petróleo. Es que no nik aterako nik petróleo. Ah, tú. Es que bai, claro, lehen Rusia erresten dion petróleo behar duen petróleo guzti. Ez Rusiari, edo ez dut goratzen hori. Venezuelari ez dut goratzen, baina ez que behar duen guztia hor batekin sobera. Hombre, Italia nire aliatua da. Ondo etorriko zaigu, gainera hemendik aseguratuta daude behar duen petróleo guztia aseguratuta dago. Colombia pizkat urrun, Peru, Iran... Baina daukan nolan gehiena da. Vale, cohetes de motor. Portabuster arte. Eunda 6 egun, ba. Emango diot. Permite la investigación de tecnologías de precisión motores a reacción como los aviones a reacción. Hau egingo dugu eta lan ja abiazioa ja izango da la Dios. Gura abiazioa. Angetreten. Vale. Sartu dira hemendik Errusiatik edo nire usteak dira. De Azerbaiyán. Ah, vale, es aiena da. Vale. Agi geratu zait. Achtung! Ausrücken! Lehenoko da. Hori berenatzen duzuen. Ihre Befehle! Bereit zum Ausrücken! Eta beste biak. Ausrücken! Hartu behar dugu hemen, bidetxo bat zabaltzea. Ostia, tanke bat galdu dugu hemen, Ojit, ez, biak gaude. Ihre Befehle! Vale. Hauek segun dute perforazioa. Befehle! Hor garatu momentuz. Ihre Befehle! Angetreten! Zuek ona egin, eta zuek ona etorri. Ausrücken! Adibidez, berdu, hogeirekin uste dut jada, aldatu dezakegula hauek, cazacarros pesado. Perfecto. Perfect! Baina hasiko dira jaketa igarrak eskatzen por un tubo. Non saudete.
Tanque pesado, cazacarros pesamen 3.000 bai, zura eta gaipaten bat egin dugu, así que 6,22 astean, ez dago txarto. Vale, jagete gerrerarekin ja izango da, flibatzekoa. Interceptor cohete. Corta alcance propulsado por un motor a cohete químico. ¡Hau zen! Ez dakit entzun duzuen noizbaiten, baina Hitler ja bigarren mundu guetan rotu zituen hegazkin, reakziozko hegazkinak, bale? Berak egin zituen. Ihre Befehle. Zer gertatzen zen? Gasolina minutu bat edo irauten zitzaiela. Orduan, klaro, imaginatu pilotoen grazia. Pilotoak ehazten ziren hori erabiltzen ez, eta gasolina minutu bat irauten zitzaien. Befehle. Iraten zien. Zitzaien. Edo zien, ez dakit. Eta, klaro, Achtung. hortik Zuhören. planeatxera. Eta askotan amaitzen zuten inork ez dakit not, baina bueno, lekziozko teknologiaren hasierak esan dezakegu, nola baitean. Vale, hemen polita izango litzateke hau bere ganatzea. Vale, alan ere epaz, hau ez du nahi, hau zein interesatzen. Berrogeiko 48an. Teran ja dago pizkenaka bera. Vale. Hau badua bera. Bereit zum Ausrücken. Zuekona. Baitu, hemen ja, ez, esaten duen neu. Hemen ja ez dira gartzi solda, baina bai geratzen direla, Ihre bai. Befehle. Zorbiokona. Bereit zum Zuekona. Ausrücken. Neko Casablanca berenatzen badugu ja. Epa, kendu diet, hau, vale. Casablanca ja berenatuta ja. Ihre GG Befehle. Wallplayet, Bereit zum Ausrücken. Befehle. Achtung. Vale. Hemen ibizkat atrankatuta gaude. Bereit. Baina, bueno. Lortzen dugun pizkat hemenik aurrera egitea. Ihre Befehle. Achtung. Hau bere ganatzea, ja, urdara bat, ez duzuna baino gehiago. Betu, Frantzia eta ez hau bakar geratzen hau eta hau. Frantzia ja dago bere azkenengoetan. Gero batzen zaila, bueno, baina frantzesa eta hau, baina, vamos. Zeamen eta dana galdu dute, Japoneren kontra. Imaginau. Pedir control de estados. Águila. Gales, nahiko handia dala. West East Midland. Venga. Ha rechazado. Normala da, nahiko txo. Bueno, hau berenatu dugu, hau eman digu, ondo, ez dago txarto, Londres ipoiale digu, Londres Alemaniarrena da. Eta eske Rusiarlek daude sartzen, kriston potentzia, eske ez dakit nola ematen zaien, itxultzen zaien divizioak, tio, bestera izango litzateke, oberena, haiei divizioak itxuli, eta holan haiek laprotxatu dezakete, porque eske haienak dira gainera, baina nola de montre egiten dut divizioak itxultzeko. Es una propiedad comenzar préstamo arrendado. Es solicitar y arrendar. Nada. No se le quiere aceptación. Quitar la facción, garantizar independencia. Nora de monte.
Ja, baina eske nola... Es que dagona... Joder. Es que beitu, egoera hau. Sortzi fuera, venga. Ondo, iruko superabita, vale, ondo. Vale, Ihre Befehle? zuek ona. Adibidez. Ihre Befehle? Zuek ona. Bereit zum Ausrücken. Okay, ba. Achtung! Hemendik irekiko dugu bretxa. Bueno, pizkanaka. Cometa avistado. La aparición de un cometa en el cielo ha causado malestar entre nuestra gente. El ME-163 Comet, un avión cohete experimental de uno de sus vuelos de prueba, ha conmocionado a la población rural que ha vislumbrado este avión excepcionalmente rápido. Lehen komentatu izudena arrexiozko egazkinak, Se ha desarrollado en el mayor secreto, pero pronto se dará a conocer. Este incidente menor solo hará que su primera aparición sea formal más impresionante. En fin, el fin está cerca para nuestros enemigos. Pierde una estabilidad. Un florero se cae. Ok, un florero se cae ahí. Sentzu gutxirekin, baina, bueno, vale. Vale. Suchen Deckung. Superávit post. Es que... Cuidado, me cago en Dios. Hombre, superávit no, pero... Está plana, tío, está plana. Bereit. Pitankeako jausten. Los, ausrücken. Ez dute lortzen hori zer, tío. Achtung! Zuetako bat, hemen lagundu. Edo biak, ez dakit. Ihre Befehle? Bereit zum Ausrücken. Horra. Gule orentzero. Ondo. Vale, orain. Bereit zum Ausrücken. Zuek ona, Ihre Befehle? eta zuek hor geratu, adibidez. Hor laguntzen. Teheran eralduko garela, laizter. Bereit zum Ausrücken. Eta hauei, tio. Zuhören. Nahi etorri zuek, kauen nire Ausrücken! desplegatu hemendik. Habe dira hemen dituen topatxo batzuk. Ja hemendik ez dira asko saltzuko, bale? Orduan beste gauza batzuetarako, afratxatu behar dira soldaduak. Achtung! Achtung! Bereit zum Ausrücken. Bereit. Vale. Befehle? Befehle? Ausrücken! Hemen gelditu haien aurrera joana. Hora nago ematen nire denbora hemen izteko Ihre Befehle? bide hau. Eta Afrika jausten ari da, lagunok?
Adolf Hitler, hello. Hola. Führer. Beitu zuk egin zenuen imperio egiten nabil, ¿vale? Estoy haciendo el imperio que tú no conseguiste, es mi Führer. I am making your empire, my Führer. Alanda ere, mesedez, horrelako izenak, bakizue nazismoaren apologia mundu honetan debekatuta dagoela. Majos? Bestela hemen esbastika bat agertuko zen eta ez bandera. A ver, Japón de Italia, Mango, Imperio Británico, no sabe... No. O sea, no, ez nago prest Errosanen kontra sartzeko. Ni por asomo. Befehle! Ona. Ni por asomo nago prest Errosanen kontra egiteko. Befehle! Zuek, ona. Zuek, ona. Suchen Deckung. Que hemen lagundu. Zuhören! Vale. Ondo doa gauza. Ez da bat ere txartu. Vale, menik ja lortu dute Bereit arrakara zum egitea. Ausrücken. Zuena. Menitxita etxiko diogu hauei. Greift weiter an! Vale, orai. Achtung! Zuek. Eta zuek, Ausrücken! horra. Zuek hauen kontra. Ihre Befehle! Zuek Ausrücken! hauen bila be. Hanka Ausrücken! bona. Hau ja aurrera egiten da biltzate eta Teheranen ondoan gaudeia da. Teheranen ondoan. Bai! Bereit zum Ausrücken! Eta lortzen ere dira... Ematen dutena baino gogorragoak dira, bitartean Afrikan... Bereit! Zuek ona... Hemen daude jipoitzen, ona atxeratzeko... Vale, ondo. Algunek ondo dabile egiten. Achtung! Zuhören! Osa, Afrika, claro, Sahara guztitik zarkatu dugula, ordu nero be, desgaste... Angetreten! Ausrücken! Befehle! Befehle! Bereit! Vale. Men itxi nahi dut, vale, onarte itxi nahi dut, hau ja txikitzoa da, gero onarte etorri, eta gero ja... Onarte, trakatra, eta Sudafrika ja bere ganatu baita ere bide batez. Bitartean Britania hundia... Badirudi pixkat bere ganatzen dagoela. Errekuperatzen. Kostatzen ari zaio, Kostatzen ari zaio. Eske Rusia da. Rusia hori horregia da, Rusia da, vale? Amalurra da. Eta amalurra komplikatua da. Achtung! Ihre Befehle? Vale, klase Hindenburg. Jarrizako ja klase Hindenburg en martxan. Ok. Eta investigatuko dugu.
Joren txarten asko derabiltzen. Loziosko egazkinekin gabiltz. Gaude egiten ja zentral atomikoa baita ere. Eta hasiko gara hauek, hobekuntzekin ja. Holan teknologia onaren bilagoaz. Vale, Teranen atetan. Angetreten. Zuhören. Angetreten. Achtung! Venga, bagodera. Teranen atetan. Me cago en 10. Joder, ondo. Bereit zum Ausrücken. Bale, orain zuek Ihre Befehle. hau kendu eta zuen lerroa hemen egin. Lerro guztionen zehar. Zuhören. Bale, badak izagatik doden. Bale. Ausrücken. Bona lan ere, totzen hor naino, adibidez. Hauek dira hemen jarriko ditudanak, bale? Hemen dituenak, hemen jarriko ditudanak. Bale, Teran erabiltzen gaude, Angetreten. gure burua. Eta ezin digute inor galditu. Teran jausiko da. Ta Teran jausi egin da. Eta Teranenekin... Iran, ez da jausi... Bala, hostia... Kauen sos... Zer gutxi falta izan den... Ze pena... Jarriko ditu hauek, bai. Adibidez. Zergatik ez. Bereit zum Ausrücken. Ale. Borein heldu behar gara, ona bera. Txabal, erriteratzen gaude. ¿Qué dices? Tu, chaval. Achtung! Ona etorri. Hora enfrente... Epa. Hora enfrente uste desbidatu behar dugu bera. Bat, eta nahi hauek, hiru. Bereit zum Ausrücken. Zuhören. Bereit. A ber, nola egiten dugun. Begiratuko gu pizkatxo bat zelandoan Afrika. Nahiko ondo doala, ikusten dudan ez. Ihre Guztiok Befehle. ona jipo etxera. Bale, ondo. Ea, hau lortzen dugun eta hemen beste lurralde zatitxo bat lortzen dugun. Hemendik ja dana jauzi egin da, bale, daude hemendik izten. Dikona eta hemen ja geratzen zain bakarra. Bereit zum Ausrücken. Eta hauek. Bale. Bereit zum Zuekona, Ausrücken. zuekorra. Bereit zum Ausrücken. Zuekona. Ihre Befehle. Zuekona, adibidez. Angetreten. Zuekona. Okurritzen zei pizka bat. Ihre Befehle. Zuekona etorri, bale. Abstand halten. Hor paratu beto. Achtung. Zuekona. Eta hemen, badirudi lotzen ere direra rekuperatzea lurraldetxoak. Bale, ondo. Ondo, Gabil, ondo! Vale.
Bereit zum Ausrücken. Vale. Bereit. Salve ona. Laurogeita hemezortzi. Laurogeita hemeretzi. Laurogeita hemeretzi. Irabazita, ezta? Zuhören. Bai. Ondo. Oan jau berregatzen dugu baita ere, eta hemendik ja bera. Pizkanaka kostata, baina lortuta. A ber, bai, zuek horra. Ez dakit oso ondo nora egin aurrera, entxe bertan. Achtung. Zuek horre erasotu. Zuek Ausrücken. ona etorri. Zuek ona etorri laguntzera, adibidez. Hemendik igual egin aldu gorra laguntza nahiko ona. Gure flota zeran dabil. Hala, nahiko ondo. Vale. Ikusi itxasontzi berri. Vale. Ihre Befehle. Menero hasi gutu baita ere. Kagoen tal. Nik Amerikarrak sartu dira. Ihre Befehle. Hau berregan Ausrücken. Ausrücken. Okei. Badere dutit... Bat, lurraldotxo batzuk errekuperatu dutela. Gutxienez. A ber... Angetreten. Zuek ona. Bereit zum Ausrücken. Infanteria hauek ona eta blindatu hauek ona. Ausrücken. Befehle. Zuek ona laguntzera. Horrondo. Ihre Zuek hemen Befehle. itxi, zuek ona, guztiok ona, adibidez. Befehle. Horra danok. Pitinka, pitinka. Pizka bat ez mutzo, anima zaitez laguntzo. Bale, fabrika gehiago. Hiru gehiago. Vorwärts, Männer. Venga. Aurrera, aurrera. Galtzen ari galdera. Zuhören. Zuk ona. Eta magostean. Japonia badiru die hemendik pixka bat lortzen ari dela. Ba, eskimen Frantzia atzetik, eta ez dabiltzate zer egiten atzetik. Gaina kriston fronte luza daukat egin, eta ez dut ez amaitu Txinarekin. Horregatik nahi dut hemenik sartu Leh Britanikoaren kontra, ia pixka bat hemen aflojatzen duten, eta ere horretara haiek Japonia sartu da pixka bat potentiago bestalde batetik. Haien Befehle. Ausrücken. beharrengatik, argi eta garbi. Azkenean joan behar naiz beti, aliatu guztien atzetik laguntzeko. Eske hau dara, hor diga. Tamen zer da bilaltatzen. Zuhören.
Ausrücken! tío. Zuhören! Ausrücken! Bueno, gutxi desgastatzen goaz. Adibidez. Bereit! Dakarren jarri dute. Bereit zum Ausrücken! Suchen Deckung! Vale. Nahi kondo goaz hemenik, bai. Hemenik be. Ai, Iran. Iran. Zuhören! Bale, hauek hemen geratu dira Zuhören! itxita. Ausrücken! Ondo, gustatzen zait hain itxetak geratzen direnean. Tlopoia galduko dituztelako. Talio sopletada. Pero zun nora soaz, ez duzu ikusten brenatu dezaketela. Bereit! So puto loko. Bueno. Garantzitzen da Gibraltar gurea dela. Gibraltar alemana. Orain markoak ere etxan dute. Befehle! Achtung! Vale. Zuhören! Isoiek akatu ditugu. Beste bat. Badago iaia maltara ia joateko. Zer Bereit zum guztiok, Ausrücken! ona. Hor, jipoitzera fuerte eta flojo. Vale, artilleriaren hobekuntzak. Hau zen, honekin. Txabal, honekin. Berdura ematen du hori. Egiten du mina. Zuhören! Berdurra ematen da, benetan. Katxarro hori, kolpaten batetan, hiruan, uste dut zela ikusten da, eta egiten duena ez da ezer gutxi. Angetreten! Egiten duen mina. Bereit! Weiter, weiter! Baita! Ez dakit ez da zer esaten duen, pero bueno. Ausrücken! Hola, orain, aerodromo hori be, bera ematzen dugu. Achtung! Achtung! Ausrücken! Soldatak irabazi bat ditu soldata. Angetreten! Vale, ez da ideia ona. Greift weiter an! Befehle! Zuek ona, Ausrücken! ona, eta ona. Ausrücken! Befehle! Hemen horatzen da, bale, pigaratzen dira. Jode.
Tran tan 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 tararararan lan laran la larararan. Bereit zum Ausrücken. Vorwärts, Männer. La laran laran laran. Befehle? Pom pom pom. Venga, badoala. Pixkanaka. Vorrücken! Zuhören! Ostia. Nahiko ondo daude, kabroiak. Hor. Hemen. Berdin mantentzen dira. Hau da, hau. Hau hori, hauek airiek oiek. Bereit! Sekon, Ausrücken! onaino etorri. Befehle! Vale. Bo. Afrikaren aia da. Hostia. Eta kojonudo da, horrenik mantentzen duela pergota sortzian, txabal. Ziura eskirrak britanikoa edo Sudafrika beraganatzen dugunean ja gauza guztiz ezberdin izango dela. Ihre Befehle? Hemen lagundu, ondo torreko zaiola. Oh, traktore nuklearra. Oh, bomba atomikoak! Alemania ja bomba atomikoekin. Bereit! Adio! Adio! Angetreten! Alemania bomba atomikoekin, ya está. Achtung! GG well played. Zuhören! GG well played Alemania bomba atomikoekin. Zordu da. Vale. Ja bomba atomikoak egiten ditugunean ja esango da, ja... Ya está, remate finala. Bomba atomiko pare bat hor estatu batuetan, egiten dugu Fallout lau estatu batuetan, así, las buenas. Edo Fallout versión... Rusia. Eta ya está. GG well played. Ai, ama. Burua joaten zait. Achtung! Vale. Bereit zum Ausrücken! Burua joaten zait. Hau zelan dago, ja, hau niri gutxi falta zaio. Betiko horre justo... Bereit zum Ausrücken! Hau kostatuko zaigu, Lertza, baina, bueno. Hor aguantatzen bat dugun eta mal. Baina, bueno, hemen zerbetatu da berriz. Ihre Befehle! Mendik ez dugu lortzen aurreratzea, Hori puta da bat, hemen hau izten duten onaino. Joder, hemen be sartu dute, mekaguen die. Bereit zum Ausrücken! Orokorrean nahiko batxakatuta daude, baina, bueno. Zagatik ez diguzuen baten, kabroi, halako da. Hobe hartzen da. Eta guztien egin eta hau. Hau, eta, bueno, en fin. Lanarekin geratu nahi badite, hor kolonia, Afrikan koloniatxo bat izateko. Bereit!
Ondo jengatik. Bereit. Suchen Deckung. Zuhören. Bereit zum Ausrücken. Edo Dakarrara joan adibidez. Hemendik ja, hemen ez dago zer. Befehle. Dakar da hor punturik garrantzitsuena. Eta hemen geratu da bugatuta itxasontxa hondik uste. Oda, Sobietar Batasunaren flota bat, baina nik hemen daukat nire flotaki tocando la vaina. Bueno, claro, baina ez gaude gudan haiekin. Vale. Egia da, neuk ikusi dudalako. Unter Beschuss. Egia da, porque lo he visto yo. Angetreten. Angetreten. Zuhören. Arratzeko oskorritik, goizeko oskorriraino. Arratzeko oskorritik, goizeko oskorriraino. Gauean ez da entzunen, gauean ez da entzunen. Ausrücken. Zorgin musika baino. Vale. Ihre Befehle. Iran jausten dago. Eta Luserek Afganistanekin ez dute lortzen hor, ezer aurrera egitea, Suministro zerando aste hortik, horra ondo, hemen pizkatxaldu egara, hemen soldadu kantitate nahikoa dago lehintxe bertan. Eta este guztitik ondo, vale, hori ondo. Ez que hemen soldadu asko daude, kontzentratuta, hori egia da. Bereit zum Ausrücken. Dago pizkanaka teorian, desgastatzen joan barko liratezke. Bereit zum Ausrücken. Ihre Befehle. A ver. Men dagoen naste borraste hau. What? Eman digute lurralde txau, bueno, ondo eruditza, zai. Eta hauek eman digute, Kreta eman digute, ez Kreta ez Txipre esan Britanetan, bale, pasebez. Zuekona, zuen laguntzagaz. Esko batzutan zaila da asmatzea, Zuek adibidez ona egin. Eta lan hor defentsa hori buelta ematen diogu. Angetreten. Angetreten. Ihre Befehle. Adibidez. Bereit zum Ausrücken. Badago, ia. Bera, pizka bat, adibidez hau bere ganatzen badugu eta zeo zer gehiago, hau fabrikatxoa dekotelako. Vorwärts, Männer! Eta esan ez hartuko. Angetreten!
Bereit zum Ausrücken. Zuek etorri ona. Zutan nahi gabe ematen izkiot eta batzuei. Vale, ondo. Ihre Befehle. Ona. Hauek iztera. Badirudi ingelesak lortzen ari direla. Atxera egin dute, edo alde egin dute, luziarrak. Mendik endo dituzte tropak. Zer plan dekotez luziarrak, orentxe bertan? Sartu dira norbait gehiagorekin gudan, edo? Ba ez. Ez paktu den horre, aliatu guzti egin. Acceso militar por los países. Menik ezak eguna da eraso por oleadas. Bereit zum Ausrücken. Ez hauek orain, Bereit. hauek galtzen dutenen, hauek bota, Ausrücken. hauek deskantza dezaten pizkatxo bat. Achtung. Eta holan pizkanaka, azkenean zer Ausrücken. lortzen dugu. Edo igual ez, Porque ez dakiz izango duten, baina... Ausrücken. Keba, defentsa hona dekotu, Suchen Deckung. Eta hemendik be, antzeko parazio gertatuko zaigu. Angetreten. Angetreten. Karrera, eta Ausrücken. karrera, zuek ona. Befehle. Bereit. Ausrücken. Ona. Beste bat, Ausrücken. tankea. Befehle. Bereit. Achtung. Achtung. Zuetan dokorra. Eta Iran maite hau. Bereit. Jausten den, ja behingoz. Bereit. Zuetan duk, ona. Zuek ona. Ausrücken. Zeta defentsa hori ondo doan. Ona ez, txoin. Ihre Befehle. Ona, Angetreten. ona. Iran azkenengoetan dagoela. Oso azkenengoetan. Horrelakoa fabrika dekoten hauek, adibidez perganatxean nahiko ondo datorkigu. Masat B perganatxean ondo datorkigu, ez eta puntua garra izan. Vale. A ver, Bereit. zuek ona. Honeko 60 bat. Zuet bizko batekin, zerbait lortuko dugu. Angetreten.
pintxo, gure txakurra datam. Venga. Bereit. Hortxe. Befehle. Hemen dute hemen... Ausrücken. Amerikarrak desembarkoa. Achtung. Bota tropa gaiak, a saco. Politak diren, Katxiz la porreta. Ze politak diren. Tanke hauek. Angetreten. Tigerrak... Ez badakizue, Tigerrak dira nire bigarren munduko gudako tanke gehien gustatzen zaizkidan tankeak. Bereit. Ze demonte dekote hemen tipo hauek. Osa, resistitzen ari direna da, pizkat absurdoa. Vale. Zuhören. Estoy dando ona a saco. O sea, pero a saco. Venga. Gogorra egiten aizet, Iran bereganatzea. Behin, eske ja gero, ja Atlak Britanniarekin sartuta, ja, listo. Befehle. Bereit zum Ausrücken. Ausrücken. Bereit. Animo. Vale. Achtung. Zuek ona. Zuen Angetreten. laguntzarekin. On. Zuek Ausrücken. ona, hau laguntzarekin. Ondo. Eta ja, bestonen urbil gaude. Ihre Befehle. Zuek ona, zuek ona. Vale, ondo. Befehle. Necesario 4. Es que me cago en 10. Hauei adibide. Por cierto, ez dut orain sortu alditugula. Teorian. Bai, reaktore atomikoak egin alditugu. What? Hemen badeko reaktore atomiko bat? Ez dakit. Hemen adibidez. Tegoko dugu gora. Gero eta reaktore atomiko gehiago, vale? Bomba atomikoa harinago egingo duzue, vale? Nik lortu izan ditut bomba atomikoak etea, baina ez ditut bota. Momentuz. Hora, mira, konpontzeko dekogu.
zoramen bat gauza. ¿Qué dices? Hainpean zaude, txo, me cago en 10. Osea, zuek konturatzeko, Afrika guztia bere ganatu du. Hor dago konpontzeko egon daiteke hor, Irak, Iran, Europakoa gutxi gora bera, ba, ja, pasatu denarekin, bai. Urteak, hasi ginenetik guda guzti honekin, pasatu egin dira igual, 5, 6, 7, 8 urte edo. Gutxi gora bera. Guda, Frantzia bere ganatu nuen, 19 edo. Epa. Jokoa ustut 50 bukatzen dela, Uste dut. Ez nago oso ziur. Zein kasu asko. Aspertu egin naiz, Madre mia, eskorta gogorra egiteko goza gehiagi. Magoste egun falta zaie bakarrik hor. Hemen resistentzia txikitzu bat dekogu. Zuek ni de palo. Ez egin aurrera, pero ni para atrás. Zuhören! Bereit! Ona, Bereit zum Ausrücken! hostia, ona. Befehle! Bereit zum Ausrücken! Dakarren dago, ja, hemen jaude resistentzia, nabaritzen da. Unter Beschuss! Resistiré. La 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 la. Resistiré. Resistiré. Vale. Befehle! Angetreten! Bereit! Hauek ez mugitzea. Befehle! Gode bi herrien ateetan, Ateetan. Bereit! Resistiré. Resistiré. Bereit zum Ausrücken! Befehle! Baitu lortzen ari dira hor. Ondo, horiena da. Rekuperatzen ari dira hor haien lurraldeak. Ihre Befehle? Bereit! Ona. Bereit zum Ausrücken! Vale, bueno, también. Ihre Befehle? Vale, hori da behar duguna. Eta
menarekin. Eta nires. Ja ez dago iragarkina sartzeko. Aldatu dute hori. Snekien. Vale. Ihre Befehle? Ona. Angetreten. Angetreten. Beltzeko zorian. Balorkoak jauze egin dira. Zita hemen igual galdo egiten dugun gu. Ihre Befehle? Algun dago de defentsan. Vale. Befehle! Resistire. Zuhören! Ausrücken! Ona etorri. Fuera. Bi ona laguntzera. Befehle? Vale. Angetreten? Ondo. Ihre Befehle! Zuhören! Kursna! Zenbat mene egin didan. Jury on Ice. Hostia, me ser de montre de cotecho. Zuhören! Ahí va la ordia. Es que hemen beguk. Vale. Esteko gugu. Hegazkin... Ba, claro, ez guk, ez haiek. Hau oso garrantzitsua da, orduan bereganatzea. Bereit! Angetreten! Ausrücken! Vale. Puntu horrek daukan Bereit zum garrantzitatukoa Ausrücken! oso handia da. Oiran. Desagertzeko zorian zaudela. Bereit! Angetreten! Ausrücken! Zuk hemen Ausrücken! lagundu hemen. Bereit! Zuek ona. Eta honek ondo aguantatzen ari dira, baina... Ja, eskanengoetan daude. Opa, Bereit zum Ausrücken! ona, Bereit zum Ausrücken! ona. Zuek hemen Angetreten! lagundu. Eta... Kerman! Jebedia, Kerman! Kermanak hemengoak dira! Kerman espez programen hasi zen! Befehle? Bereit zum Ausrücken! Komplikatua dago,
Unter Beschuss. Bereit zum Ausrücken. Horatu pizkatxo baten, errekuperatu behar saliera eta... Ihre Befehle? Eta zuek ona. Venga. Vale, hori ja, breganatzeko. Eta besta, ja galtzen dabil. Jota, rusu zenen, buah, eske... Puf, baina ja ondo ateratzen segun plana. Ondo ateratzen basegu plana, Japonia zibarko litzateke jamen aurrera egiten. Guk nahiko harin, eta haiek harinago. Lag Britanikoa ez dut uste armada oso potenterik izango duenik. Ez dut uste, gero topatzen naizena, dudan naizenarekin, ja beste gozo ezberdin bat da. Vale? Ba, printzipioz, nire ustetan, zitzeteke izan behar, arazo asko. Eta eskenengo Afrikakoa egin, eskenengo kolonietan daude ateratzen, kriston armadak. Angetreten. Kriston armada, osea, hautsi ja, aztu Afrikataz, Afrika gurea da. Osea, nik ulertzen dut, hori, Frantziaren desagerpena, Belgikaren desagerpena, Holanda gratzea horre Filipina inguru horietan. Baina, jazta, Afrika gurea da, onartu, ja, bingoz. Zeman diogur tortillari beston buelta bat. Befehle? La pila patata tortilla, maite zaitut, maite zaitut. Bereit. Halo, ja, jaustekotan, gero hemendik ona lagundu eta hemendik ja ona. Tomazan bombazos. Zuhören. Zuek ona. Zuhören. Hostia, roza. Bala, hori irabazita. Alandare, kriston bajak, 3 milioi eta erdi. Osea, ezer gutxi. 3 milioi, 4 milioi, 4 milioi zazpiro, 5 milioi totalean. Eta, bueno, hauek totalean gehiago, baina... Milioi eta erdi, 2 milioi... Batzireon... 3 milioi... 4 milioi... Eta piko ekin hemendik beste 5 milioi edo, haiek baja gehiago, Osea... Ez pentsa... Zuhören. Min gutxi ez dugula egin. Ihre Befehle. Ausrücken. Esto, hemen ez dugu irabaziko, baina pizka bat hemen hauek abantaia lortzeko ondo etorreko zaigu. Vale, zuek ona. Zai muga hoi aia irabazita dekogu. Bi, iru, lau, bost. Tropa asko kendu dituzte, baina, hostia, anda ere, tropa asko dituzte. Bereit zum Ausrücken. Venga, beharliko ditu nire infanteriak horra laguntzera, anda. Vale, hemen ja, irabazten goaz. Elodromoa begrabanatzea lortu behar dugu, ez dakit nola. Befehle. Vale, ondo. Hemen lortu dugu aurrera egitea.
Vale, ondo, hori ona da. Ihre Befehle? Ausrücken! Zuek ona. Mendigune bat Zuhören. dala. Eta hau? Reino Unido? Bereit zum Ausrücken! Bereit! Vale. Bereit! Zuek ona. Ausrücken! Ihre Befehle? Lan, adibide... Vale, jazta. Iran, ja erranditzeko zorian dago. Ja, honeko hogei baino gutxi, hogei dauka, hogei da gutxiagoan da. Igual kapitala bere ganatu arte aguantatzen dute, baina printzipioz ja errenditu beharko liratezke. Porque ja, hor daude. Angetreten! Ausrücken! Zuhören! Vale, ondo, Gabilondo. Ihre Befehle? Befehle? Zuhören! Bereit! Achtung! Ausrücken! Angetreten! Bereit! Bereit zum Ausrücken! Achtung! Ausrücken! Vale. Galduko dute edozein momentutan. Venga. Hor. Resistentzia mordoa jartzen ari dira Afrikan kabroi hauek. Zuhören! Baina mordoa. Bereit! Vale. Befehle? Zer iran, errendituko zara noizbaiten edo... Edo zer... Ahora es hora de 1000, ocupación 95. Vale. Ja pizkat gutxiago haien hiri burura heltzeko. Bereit zum Ausrücken! Ausrücken!
Mantendu tipo hauek. Befehle. Kozla, eltzeko ja, zaudete. Vale, primera. Ausrücken. Orain ona egin. Eta hauek Bereit. front honetan jarri. Listo. Bueno, oraindik hau geratzen zaigu, baina, bueno. Irana kapitulado. Ole hor. Ole hor. Orain zuek Befehle. hemen jarri lerro berria eta zuen lehenengo movimentuak izango dira onarte. Venga. Hor, plana martxan jarri eta orain Bereit zum zuek Ausrücken. hauek hau kendu eta fronte berria hortxe, hori da. Vale, investigazio berria. Antiaeroak hasiko gara hobetzen. Vale. Iran kapitulatu du, hau berdin doa. Eta orain ja Rajarekin sartuko gara, ea ondo ateratzen den, eta ela horretara ja Japoniari laguntzen diogu. Guk bestaldetik sartuko garenez, teorian ondo ateratzen bada Rajak topa batzuk desplegatuko ditu gurugana. Eta hori guretzako, haientzako abantaila izango da, hemendik hobeto sartuko direlako, eta Txinaren kontra baita ere hobeto egingo dutelako. Bereit. Bitartean Afrikan Erguinek ikasten dabil. Erguin Weiter, zeuzkan hor. weiter. Bai, guztia, oraindik gehiago ikasten badu, ni te cuento. Erguin oso general ona da. Oso general ona. Bereit zum Ausrücken. Ausrücken. Angetreten. Na, Bereit zum Ausrücken. Befehle. utzi. Otra facción. Afganistán. Nipa, que está sin... Sauce rusarrekin gudan. Nipa, Dios. Chaval, a que le den por culo a Afganistán. Naiz eta resistentzia nahiko ondo egiten ari dabil, Pero... Traje británico esto te duela, espero, bestaldetik datorkiona. Befehle. Eta hauek dira hemen daudena, eskatu zonalde guztio defendatzeko. Plan, división de defensa. Vale. Hauek ondo, altu dute rekuperatzea tropa, lurraldetxo batzuk. Ba, momentu zen ondo doa. Plan guztiak, baia. Movida da, ezin ditu da desplegatu soldadu berriak. Dena hor desgaste hutsa dagoelako. Galdo ditugu... Bueno, berdin dago. Eta orain goratzen ari naizela. Iranen be jarriko dugu okupazioan. Horrela. Holan, petrolio gehiago dekogu. Bueno, ez askoz gehiago, baina, bueno. Zazpiko superabita dekogu. Britaniarrei utxeko digu petrolioa. Haien petrolioa. Egia esan da, hobeto Argentinari eta Britaniarrena izate, horbilago daudelako. Motora reacción. Puta madre. Mercedes-Benz 262. Bueno, erraziosko egazkinak ja.
Vale, hauek. Hemen daude ja, heltzen. Esmaltara heldu dira, ja da. Ostia. Vale, Malta berreganatu dugu, orduan. Bereit? Vale, pues listo, Maltarekin bereganatuta. Zuhören. Ja, Mediterranean dauden irla guztiak bereganatu ditugu, beraz, armada hau hona ekarri dezakegu eta gero fusionatuko dugu fronte honetan. Tropa gutxi ditugula fronte honetarako. Vale. No, su manual urperatu diegu, ez dago bat ere txarto. Eta una flota nahiko ondo dabil. Bereit? Ihre Befehle? Hemen tropa gehiago behar ditugu. Haue... Ez dugu guzti zor lortzen aurrera egitea. Bereit zum Ausrücken. Torgoaz Raj Britanikoren bila. Montación avanzada. Vale. Hau zeu interesatzen, hemen ja ez dago zer egiteko. Hemen momentuz hau zeu interesatzen, hau momentuz 0. Joango gara bombardeo estrategikoak hobetzen. Submarino dago ja, en las últimas. Ez tekote porturik. Orduan azken finean... Baina... Mediterranea zegoten ez porturik suizidatu aldira. Nire ikuspuntutik. Zanagarritzuren suizidioa, amamaren dibortzioa. Vale. Hau. Hobeto diteke, interceptor nivel 2. Eta orain. Hau. Venga. Ai. Kostaba egiten zaila, Erlak Britanikora heltzea. Zuhören. Befehle? Hau. Zuhören. Zuek ona behitu, porque... Eluzerrekiko muga Lotan tentsio hor. Eta naiz eta segundu interesatzen. Erlusarekin guda bat astea. Ausrücken! Lortzen dugu gobernatu, hau aislatutak utzi eta hau matxakatzea. Porque bestela... Los, los, los! Nahiko komplikatu egongo da. Britanikoen bila. Estatu bat titereak dira, hor, guda honetan. Bereit!
Hortik joan behar badira, bale. Hau teorian ez ego asko kostatuko pregonatzea. Pizkat, a ber, badaketa abiadura pizkat txitsa gehiago eman dalio dala, bale? Baina, holan neu, ondo entratzen naiz gertatzen ari denari buruz. Porque batxutan bestela zera enteratzen eta movida hutsa da. Zima, mio. Tere, hau, posizio hau, berenatzea interesgarria da. Ai, gozak akatzen ari nahu, ja. Naberitzen da, ja, nire jateko ordua urbitzen ari zaidala. Horrak britanikoaren soldadu bat, ojo. Ojo! Txarto pasatuko gugula. Saldo. Ikusten nola hasi denek hartzen gugana tropak. Alanda ere, Rock Britanikoa printzipioz ez dut uste resistentzia askori jarriko duen. Ja bitu, Japoniaren mugan bai jakendu dituela tropa batzuk. No, ez. Bakendu digu, guau. Achtung! In the lane. Du, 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 du. Zuhören! Oi, ama barkatu. Estarria ja. Nahiko Befehle! kaskata dagota. No, venga, jarri zuen posizioetan, txo. Zergatik ez ari ditzen zuen posizioetara. Dut ulertzen, txo. Zergatik ez dira mugitzen. Befehle! Un momentuko ditut, osea, no sé. Tsi-la-la-la. Ba, eske, dituzte hemen tropak, hemen bezala. Estados Unidos, Reino Unido, hau bai, lasai. Achtung! Ausrücken! Angetreten! Ai, ze polita den hirugarren rekta, kasu honetan. Hemen ja hasi gara ja. Angetreten! Hemen nahiko zabala izango. Bueno, hemen egin dezaket holan eta arte edo, hemen itxi, holan. Eta hemen.
Munduan Afrikaren konkista benetan salvajea dala, osea. Venga. Ánimo. Eske behitu, konparatu, berreunda piku gehimen dekotenak ez putarik ez, eta guk eunda eskaz. Osea, Britainiarrak sartu dira hemen. Vale, a ver. Bereit! Befehle? Ausrücken! Bereit zum Ausrücken! Suchen Deckung! Bereit! Ahorita base dugu. Ihre Befehle! Estatu Batuarrak. Osa, da biltzate, tropa bendik arra bidaltzen, ja, zuzenean. Azkenen filan edo alde batetik edo bestetik, batak edo besteok, bidaleko durrak britanikoa pikutara. Bereit zum Ausrücken! Auf geht's! Zuhören! Vale. Vorwärts, Männer! Hemen kostatzen ezegu ja aurrera egitea. Hemen be, Bereit zum Ausrücken! piskat itxuz ikusten dira. Con la ostribiri. Zuhören! Ausrücken! Zuhören! Angetreten! Traitona, porque vamos. Buf, Kabul erabiltzen ari dira ja, Rusiatak. Bereit! Befehle! Bueno, 5 minutu gehiago eta jautziko dugu, porque ja nik Leicester jan egin behar dut. Ja, Txina kentzen duen erditik, Japonia edo horrela, eske ez dakit, nola gongo den. Japonia egin behar duena da, Txina kendu erditik aldeketa lehen, eta Rusetaz pizkata astu. Estela, ezer gutxi lortuko du egitea, bale, ondo.
Befehle? %17% o menos. Ya. Bereit zum Irabazi Ausrücken. dugu. Irabazteko zorian gaude. Hor. Normandiako desembarko ere saiatu egin ziren eta zuten lortu. Ihre Befehle? Ausrücken! Befehle? Auf geht's! A ver. Larogota bederatzi. Larogota hamar. Amairu, hamalau. Hamabost. Zeigt es ihnen! Hamasei. Zazpi. Zortzi, hemeretzi. Vale. Taren zo guzti. Befehle? Ona. Zuek ona laguntzez jaso ez dezaten. Bereit zum Ausrücken! Ziel anvisiert. Vale. Befehle? Ez que ez dakit oso ondo nola egin. Bereit zum Ausrücken! Zuek ona. Vale, ondo. Angetreten. Ausrücken! Bereit zum Ausrücken. Angetreten. Bereit. Zuek ona adibidez. Eskat banatzen joateko tropa guztiak. Eta nik gustot hemendik utziko dugula, lagunok. Espero dut gustok izan duzuela, gustok izan behar duzue, badak izan behar duzuen, zaindu eta horrengo arte, agur.